Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birgaitzeeraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 29 bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Adei Osez eta Ibai Delgado egongo dira hemen platoan. Hauek Irunberriko egoitzapen fisikoko ikasleak dira eta haien gradua amaierako lana egiteko prestatu dituzten kirol jardunaldiak aurkeztera datoz. Eta beste alde batetik, Aitor Fernandino izango dugu, Bake Lehorrak obraren aktoretako bat dena eta obra honen inguruan hitz egitera dator. Obra hau, asteazkenean, Gaiarren arratsaldeko 8:00 egongo da ikusgai. Baina honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1585 William Shakespearen Romeo eta Julieta obra estrenatu zuten. Urte batzuk geroago, 1659 Carlos Lehenengoa Inglaterra, Eskozia eta Irlandako erregea dekapitatu zuten. Egun berean, baina 1886 Karl Benzek gasolinaz zebilen lehen autoa patentatu zuen. Eta bukatzeko, 1988 Pegaso misioa abiatu zen Baikonurreko espaziodromotik. Tripulazio artean Leopold Eichardt euskal herritarra zegoen. Misioak 19 egun iraun zuen espazioan. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Bat kakotx 9 milioi euro inguru uraren irizikloa digitalizatzeko laguntzetan, 20.000 biztanletik beherako toki erakundetan. Lurralde Kohesionako departamentuak diru laguntza deialdi bat onartu du. Nafarroa da ibilgailu elektrikoa merkatuan gehien sartu den bigarren komunitatea 10% kakotx bortzeko kuotarekin. Persona gara, memoria eta bizikidetzako departamentuko ekimenak giza eskubideen urraketen aurrean sensibilizatzeko jarduerei ekin die. Larunbat honetan ireki da berriz irisgarritasun lanen ondoren bertizko interpretazio zentroa. Amaiur ikastolako lehen hezkuntzako ikaslek euri lorategi bat landatu dute ikastetxearen atarian, hiriak klima aldaketaren aurrean dituen estrategiei laguntzeko. Iruñeko udalak atzera egingo du Leonis hiri ukrainiarrarekin senidetzeko hasitako prozeduran. Bozeramaileen batzordeak gehiengo osoz onartu du aurreko gobernu taldeak azaroan hasitako espediente ixtea. Birgaitze energetikoari buruzko bilera informatibo eginen da asteazkenean Donezteben. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteartean, Iruñako Katrakrak liburutegian Goseak akabatuak liburuaren aurkezpena egongo da. Bob Torresek sistema kapitalistaren logika aztertzen du Goseak akabatuak liburuan, hainbat pentsalarien ekarpenak kontuan hartuz. Marxen merkataritzen fetitxizazioaz abiatuta, produkzio sistemaren logikatik pasata eta alienazio motak agerian utziz. Gizakiz besteko animalien kategorizazio zehatza proposatzen du, merkataritza superesplotatuak. Aurkezpena arratsaldeko 7:00 izango da Katakraken. Asteazkenean, Iruñako Gaiarre antzokian, Bake Lehorra antzezlana ikusgai egongo da.
Behin gerra bat hasita ura gelditzeko zailtasunak hausnartzen duen ekoizpena. Lanaren ardatza Amorebietako ituna deiturikoa da. Gatazkaren hasieran bakea lortzeko saiakera izan zena. Akordioa ez zen liberalen ez karlisten gustukoa izan. Handik, aste gutxira, bi bandoek gerra fratizida eta odoltsu bati ekin zioten berriro. Beste lau urtez luzatuko zena. Arratsaldeko 8etan, Patxo Telleriaren gidaritzapean. Sarrerak 8 euroren truke. Ostegunean, alde batetik, Kondestableko Zibiboxean Bizkar Soro filmaren emanaldia egongo da. Zaldiko Maldikok Karrikirik eta Arturo Kampion euskaltegiak antolatu dute Bizkar Soro filmaren proiekzioa eta Josu Martinez zuzendariak hartuko du parte. Kondestable jauregian izango da aurkezpena. Arratsaldeko 5etan eta 7etan egingo dituzte emanaldiak eta gonbidapenak aldez aurretik eskuratu beharko dira. Bestetik, Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan Karballo Euskadin eleberriaren aurkezpena egongo da. Jon Alonso etorriko da bere azken eleberria aurkezteko. Euskaraz izanen da. Igandean, alde batetik, haurrentzako zinema egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean, Oink Oink izeneko pelikularekin. Beste alde batetik, Atarrabiako kulturetxean Tutun Platz bakarrizketa egongo da. Jon Plazaola bere sorlekura bere sehaskara itzuli da Tutun Platz humorezko ikuskizun berriarekin. Sarrerak 5 euroan interneten, karrikaluzeko bazkideentzat eta 6 euroan lehiatilan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroak azterketa eta test psikologiko bat gainditzea eskatuko die taberna eta diskoteketako atezainei. Herrizaingo sailak 2011an onartutako erregulazioa aplikatzeko lehenengo probak deituko ditu aurten. Aurrekari penalak dituzten hautagaiak ezingo dira horietara sartu. Kolektiboak sektora azkenean profesionalitzatzea baloratzen du. Argazki nagusian, David Garziak Budimirrerekin ospatzen du gola, eta Mojika, Iker Muñoz eta Katena korrika doaz bera besarkatzera. Titularrean oso puntu borrokatua. Osasunak berdindu egindu Sevillan Budimirreren oportunismoagatik eta Herreraren geldiketengatik. Eskuineko berrietan, alde batetik 012 telefonoak ia 4 milioi dei jaso ditu 22 urteetan. Beste alde batetik, Foru Ogasunak 111 milioi gutxiago bilduko ditu zerga arintzeko neurriengatik. Hori koloreko albisteetan, alde batetik, Asier Martinez modurik onenean itzuli da 7,49rekin, Espainiako errekorretik 100 batera. Bestalde, aktivisten eraso berri bat Louvren, Gioconda kuadrararen aurka. Bukatzeko, beroa eta kolorea Leitzako eta Zunbillako inauterietan. Desfile divertigarri eta jendetsuak udaberriko giro eta eguraldi bikainarekin. Diario de Navarraren titular nagusian, notariotzek ondasunen banatzea aukeratzen dute bikoteen errekorra erregistratu duten Nafarroan. Gaikuntzak ez du eragozten gehiengoak konkista erregimena aukeratzen jarraitzea. Argazki nagusian, Ante Budimir, taldekideek besarkatuta denboraldi honetako ligan 10. gola sartu ondoren. Titularrean, gorritxoek erreakzionatu egin dute Sevillan puntu berri bat lortu ahal izateko. Eskuineko berrietan, alde batetik, Pepek kalean jarraitzen du amnistia legearen aurka. Frijok milaka pertsona bildu ditu Madrilen eta hautestontzietan erantzun bat eskatu du. Bestetik, Tuterak ongi etorria ematen dio Florencio Rosello gotzain berriari. Bukatzeko, kobratu izotzagatik eta beste gehigarri batzuengatik. Gero eta ostalaritza establezimendu gehiagok kobratzen dituzte zalantzako osagarriak. Goiko berrian, inauteriak indarra hartu du Leitzan eta Zunbillako inauterietan. Gara egunkariaren titular nagusian, taser pistolen erabilera polizialak gora egin du opakutasunez. Ertzaintzak eta udaltzainek teorian ez hilgarriak diren, baina batzuetan hiltzen dituzten arma mota horiek erabiltzen dituzte. Ikerketa batek egiaztatu du, ekoizlearen gomendioi erantzungor egiten zaiela. Argazki nagusian, pertsona talde bat Gazaren kontrako bombardaketak salatzen atzo Donostiako Kontxa hondartzan.
Titularrean, Guterresek Israelek gidatzen duen UNRWAren aurkako boikota bertan behera uztea eskatu du, eta 2 milioi zibil daude haren laguntzaren menpe. Ezkerreko berrietan, berrikuntza EAJan, desordenan dagoen alderdia. EAJak Durangon burutu zuen errelebo prozesua ez da hain ordenatua izan. Joseba Diez Antxustegi, Arabako hauteskunde autonomikoetarako kartelburu aukeratu baitute. Sabinetxean gertatzen ez ziren gauzak gertatzen hasi ziren. Bitartean, Urkullu lasai ikusten da bere agerraldietan. Beheko berrian, obesitatea tratatzeko botikak gaizki erabiltzeak behar dutenek ezin hartzea ekarri du. Berez diabetikoentzat garatu zituzten botikak, baina argaltzen laguntzen duela ohartutakoan, jende ugari xede horrekin hartzen hasi zen. Artefaktua atalean, Leimoz eta Etaren esku hartzea. 1981 urtarrilaren 29an, eta militarrak Jose Maria Raian baitu zuen, Lemoizko zentral nuklearreko ingeniari burua. 1982an, Iberduerok obra gauzatzeko kontratuak eten zituen. Oinplanoaren eraikuntza 1972an hasi zen. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, berdinketa gazik geza. Osasunak bana berdindu zuen Sevillaren aurka, atzo arratsaldean Sánchez Pizjuan futbol zelaian jokaturiko norgehiagokan. Puntu horri esker, gorritxoak 12garrenak dira sailkapenean, eta 10 puntura daude bai jaitsieratik, bai Europatik ere. Eskuineko berrietan, alde batetik, arnasa batean ikusgai otsailaren 7an, Iruñan. Euskal Herriko emakume zinemagileen lanak eta ekarpenak aztergai dituen dokumentala da. Aurkezpena Kondestable Jauregian egingo dute, arratsaldeko 7:30 doako sarrerarekin. Bestalde, joaldunak gaur iritsiko dira Iturenera. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Adei Oses eta Ibai Delgadorekin gaude, Irun Berrin egoitzapen fisikoko goi mailako ikasleak direnak. Kaixo, mutilak, zer moduz? Kaixo, primeran. Bueno, prestatu zuen kirol jardunaldiaren inguruan hitz egitera zatozte, ezta? A ber, ekarri duzue kartela. Bai, noski. A ber, erakutsi kamerara. Bai. Eta nola deitzen da jardunaldi hau? Bi esport 3 deitzen da. Eta zergatik dauka izen hori, zergatik 3 hori? Aurretik egin da edo... Bai, hori da. Aurretikan egin direlako 2 edizio gehiago, orduan aurten mantendu nahi dugu izena, orduan da 2 esport 3. Eta zergatik egiten duzue hau? Goi mailako zikloa, beti egiten du lan inizia lanarekin, eta hezkuntza departamentutik jartzen gara harremanetan beste enpresa batekin, eta enpresa horiek bidaltzen digute halako erronka batzuk, eta gu erronka horiek egiteko prestatzen ditugu halako proiektuak. Eta zein da proiektu honen helburua? Helburua da batez ere, 3. adineko pertsonak jarduera fisiko egitera animatzea, eta batez ere, halako, nola zen interfamilias? Belaunaldien arteko jarduera fisikoak egitea. Eta non izango da, noiz? Izango da otsailaren 25ean, hemen Berriozarren, kiroldegian, eta hasiko da 8:30, goizeko 8:30, eta gero egingo dugu eskola magistral moduko bat, 9:30, eta gero goizean zehar egingo ditugu hainbat jarduera kiloarekin zerikusia duenak, eta bukaeran izango dela 2:30 gutxo gora bera, egingo dugu bazkari popular bat, moduko bat. Nola bukatzeko ja eguna eta hori bukaera emateko. Eta gero daukagu bazkari ostean hainbat sorpresa, beste bida. Eta zergatik izango da Berriozarren? Zeren, esan duan bezala, iniziatik beti bidaltzen dizute edo bai zu enpresa jartzea edo beraiek
enpresa behartzen dizute. Eta gu erabaki genuen Berrizarrekin harremanetan jartzea, eta horregatik erabaki genuen Berrizarren. Beste urteetan ere izan da hemen? Ez. Pasaden urtean, adibidez, izan zen Egoitzen. Bai. Eta gero, sarrerak zenbateko prezioa izango dute? Izango du 2 euroko prezio bat. Azkenean bilatzen duguna helburua bai da solidarioa. Orduan jarri genuen 2 euroko prezioa. Hori zarrerak, baina gero ere bai daukagu beste prezio batzuk. Bai, alako promozio batzuk, sarrera eta kamiseta hartuz, hori ateratzen dela merkeago. Eta gero, diru hori zertarak, ze helburu konkretua dauka zerbait pentsatu zue? Helburua da batez ere Nasco Offending Minds ONG-ra bidaltzea. ONG honek egiten duena da, ganara bidaltzen ditu ordenagailuak batez ere, eta hori erabaki genuen idei oso interesgarria zela, eta lortzen dugun diru guztia beraientzat izango da. Bai, ONG hau bilatzen duena da haurrak ikastea, ez? Bai. Eta ez bakarrikan goze direla, bilatzen du beste modu bat, ez? Bai, batez ere hezkuntzara bideratua dago. Hori. Eta zergatik aukeratu zenuten gobernuz kanpoko erakunde hau eta ez beste batzuk? Zen eukaztuen aukeraz berdinak edo... Ezagutu genuen Umar da ONG hau bideratzen duena, eta ezagutu genuen eta aurkeztu zigun bere ONG-a, hitz egin genuen denen artean, eta hain idei interesgarria iruditu zitzaigun, hori erabaki genuela. Eta norekin egon zarete elkarlanean proiektu hau aurrera eramateko? Berrizarko udalarekin, Berrikilan enpresarekin, eta gero hitz egin dugu eta lortu ditugu beste bat patrocinadore edo abesle, eta horiei esker eta klasean egiten dugun lanarekin, izan da posible. Eta zuek, zuen taldean, zenbat zarete? Zarete bakarrik bigarren mailakoak, ez? Bai, bigarren mailako goizikokoak. 20 pertsona inguru. 20 klasean. Eta zenbat denbora daramazue hau prestatzen? Egia esan ez... 2 hilabete gutxi gara. Bai. Hau da zuen gradua amaierako lana... Bai, hori da. Beti bukaeran prestatzen da alako proiektu potolo bat, eta hori izaten ditugu 2 hilabete hau prestatzeko. Eta gero ja bukatzen duzunean... Ja praktika eta gero ja lan abiatzera edo ikasten jarraitzera. Eta hau promozionatzeko, gaur goizean izan da atera duzue prentsa hogarra, ez da? Bai, izango dugu gero. Bertan zer azaldu zue? Gutxi gora bera proiektu... Bai, hori azaldu nahi duguna da zer egingo den eta zertarako egingo dugun. Eta gero, helburua da, gu ezagutzea eta jende animatzea gurekin etortzea. Eta gero ere bai, proiektu horretik, ditugu prestatuta hainbat ekitaldi. Bai. Adibidez, Otsaileak 3 badukagu kale jira moduko bat, Berrizar zehar. Eta gero gainera egingo dugu txokolatada bat eta eskola magistrala. Baita ere, hori, jendea berriz ere gu ezagutzeko eta jakiteko zer egingo dugun. Eta hori, animatzen zaituztegu guztiei etortzera. Eta izango da Eguzki plazan, 11:00-tik 2 tarditara gutxi gora bera. Eta espero duzue parte hartzea handia? Espero dugu baietz, gainera pinta hona darama guztia eta... Ikusi duguna saretan eta hori pinta dauka. Sarrerak daude salgai ja edo sartzen dira momentuan? Badaukagu webgune bat, non azaldu ditugu ekintza guztia, eta hor ja jendea ekintza begiratuta alda apuntatu, formulario bat betez, eta gero guri ja iristen zaigu, eta transferentzia bankaria baten bidez ordaindu eta listo.
Eta ze pertsona talde, edo adintarteko pertsonei bideratu da dago? Prestatu dugu printzipioz mundu guztiei, eta egoera fizikoa duen ere bai, hori, guztientzat. Orduan, egin dutu, Ibai izan duena bezala, hainbat talde, gero webgunean eta hori azaltzen ditugula bakoitza nola den. Eta dituzue pixka bat azaldu, ze kirol dauden, nola moldatuko zarete? Badaude indar entrenamenduak, entrenamendu funtzionalak, gero badaude musikarekin erlazionatuta dauden zenbat klase, zumba, aerobik, eta gero ja dago, baditu ere igerilekuko zeinbait ariketa, eta gero txapelketak badaude ere. Orduan, hori da, badaude ariketa asko, eta badaude ezberdintutak zeinbat paketetan. Orduan, gero ja, zu zein pakete nahi duzun erabakitzen duzu, eta hor egiten dituzu 3 ariketa desberdin. Eta aurrentzako pentsatu duzu zerbait? Bai, badaukagu aurrentzako pak hori berezi bat, eta pentsatu dugu bai, agian gurasoek nahi zutela beste pak batean sartzea eta aurra han ustea. Orduan, erabaki dugu nola aurrentzat toki bat bilatu, eta gero ja gurasoa egitea beste ariketa bat, arazorik gabe. Eta ara joateko eraman behar da materialen bat, edo dena... Kirol egiteko arroparekin aski da. Eta gogo asko. Bukatzeko ezakitzeo zer utzi dugun, zerbait gehiago komentatu nahi duzuen. Nahi badezue, badukagu baitu sare sozialak, Instagramen gara biesport _3, gero bai daukagu TikTok, Facebook bai, biesport Lumbier, aparte. Eta gero webgunean non azaltzen dugu dena. Orduan hori, webgunea da biesport.com. Eta gero hori, Berriozar inguruan jarri ditugula ikusi duzun kartel horiek. Orduan bai daukagu QR bat, orduan hori mugikorraekin... Hori pintsatuz, ja eramaten zaitu webgunera. Mila esker bikote gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen proiektua aurkezteagatik. Eta zorte hon. Zeri esker. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, zerua hodeitsu egongo da, baina erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusi izango direnez, ateri eutsiko dio denean. Hego haizea bizi ibiliko da tarteka, batez ere mendi inguruetan. Zerua hodeitsuago egongo denez, iparraldeko temperatura maksimoak 2–3 gradu jaitsiko dira. Hala ere, giroak udazkeneko itxurarekin jarraituko du, eta Kantauri isurialdeko zenbait lekuetan altuenak 20 gradutik gorakoak izango dira. Bihar, asteartea, egonkortasunaren bidetik jarraituko du eguraldiak. Erdi mailako hodei eta goi hodei dezenterekin argituko du egunak, baina goizean zehar hodeitza hau gutxitoz joango da eta arratsalderako eguzkitsu geldituko da. Haizeak hegotik joko du, baina ahulago ibiliko da. Arratsaldean kostaldean eki ukitua hartu dezake. Temperatura maksimoak gradu pare bat beherago geldituko dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Aitor Fernandinorekin gaude, Bake Lehorra obraren aktoretako bat dena, eta obra honen inguruan hitz egitera dator. Kaixo Aitor, zer moduz? Kaixo, egunon ondo. Obra hau aste honetan ikusgai egongo da Iruñan, ezta? Baina ze egunetan, ze ordutan, non, kontatu iguzu pixka bat. Nire datuak gaizki ez badaude, urtarrilaren 31ean egongo gara, asteazkena dela, arratsaldeko 8:00, Gaiarre antzokian, oso leku polita. Eta sarrerak zenbateko prezioan egongo dira? Hori ez dakit. Hori antzokiko kontua da, eta ez dut begiratu.
Obra hau aurretik egin duzu, ez da? Bai, hau obra estrenatu zen maiatzaren 2022ko maiatzean estrenatu zen. Osea, urte terdi darmago obrarekin, eta Amoribietan egin zen estrenua. Eta, gero Euskal Herriko leku ezberdinetan egon gara, eta posible da Iruñan bukatzea, gure gira. Eta obra hau bakarrik euskeraz da, edo ere gaztelaniaz ikusteko aukera dago? Hasiera batean, estrenua egin genuen Amoribietako udalarentzako, enkargu bat zan, eta egin genuen egun bat euskeraz eta beste bat erderaz. Baina bukatu zenean, egun horiek bukatu zirenean, Amoribietan erabaki genuen obra bilingua izatea. Hau da, guk obran badago bi zati ez, esan dezakegu badago paper bat narratzailearena dena eta beste batzuk pertsonaiak agertzen dira. Pertsonaiak agertzen direnean bere ama hizkuntzan hitz egiten dute, gehienetan erderaz dela, eta historia agertzen denean euskeraz kontatzen dugu historia. Beraz, euskeraz ez baldin badekizu oso ondo, lasai, zeren obra ulertuko duzu, eta bilingua baldin bazara, primeran, dena ulertuko duzu. Hala ere, esaten digute, obra izango dela subtituloekin. Beraz, ez dago arazorik irakurri aldezue, narratzaileek kontatzen dutenean historia, hori irakurri dezakegu azpi tituloetan. Imaginatzen dut pantaila bat jarriko dela atzean, ez da? Eta hori irakurriko aukera dago? Nik ikusi dut, baina ez dute aktore moduan inoiz egin, baina normalean pantailaren hor behekaldean, antzokiaren estenatokian jartzen dute horrelako pantaila bat, edo goian, batzutan goian izaten da, irakurtzen da oso ondo pelikula bat izako balitz bezala. Eta obra hau bake lehorra deitzen da, zergatik izena hau edo nondik dator? Bake lehorra euskeraz eta erderaz izaten zen La Paz Esteril. Igual horrela ondo ulertzen da. Kontatzen duguna da, Bigarren Gerra Karlistaren historia, pixkat, eta nola Amoribietan egon zen akordio bat gerra horrekin bukatzeko. Baina, zoritxarrez, akordio hori oso gutxi iraun zuen. Beraz, horregatik deitzen da La Paz Esteril. Gerra horretako akordioa oso file izan zen, oso txarra guztientzat, eta ez zuen balio, eta handik gutxira berriro hasi ziren liskarrak. Baina, pixkat jarri nahi genuen mai gainean, nola lortu zuten akordio bat, naiz eta oso txikia edo oso ahula izan. Eta nondik dator obra hau sortzeko ideia, edo zergatik aukeratu zenuten gai hau? Obra tartean teatroari egin zioten enkargu bat da, Amoribetako udalak egin ziona. Akordio hau, gogoratzen du akordio hori Amoribietan gertatu zena, orain dela 150 urte. Eta hori, omendu nahi zuten udalako Amoribetako herriak, ez da? Eta pixkate horri buruz, horrekin eskatu zioten tartean teatroari eta batez ere Patxotegeriari dela obrearen egilea eta zuzendaria, horri buruz zerbait idatzi, zerbait egin, ea egingo zuen zerbait, eta antzeslan hau egin zuen. Gero konturatu ginen, obra egin ostean,
bazekala bide bat, obra politxak zuzan, oso interesgarria da egia esan, eta erabaki izan handik aurrera pixkat mugitzea Euskal Herritik. Zu aktoretako bat zara, baina badago besteren bat? Bai, bi aktore gara, Aitor Gorobia eta ni, Aitor Fernandino, eta bien hartan egiten ditugu hainbat pertsoneia. Bakoitzak, esan dizuetan bezala, badago narratzailearen pertsoneia, baina handikan aparte, beste 4 historio kontatzen ditugu, eta aktore bakoitzak 4 pertsoneia ezberdin ditu. Eta nola jarri zen egilea zurekin harremanetan, ezagutzen zineten lehenandik edo nola? Bai, hirurok Bilbon bizi gara, beraz ezagutzen ginen, antzerkitik, beste lanak ikusteagatik, edo kalean edo antzokian ikusten garelako, ezta? Eta bai, gurekin jarri zen harremanetan, Patxo Telleria, zeren, imaginatzen dut gure lana gustatuko zeitzaiela. Eta, erabaki zuen gurekin harremanetan jartzeko. Baina bai, ezagutzen ginen nik behaiekin ez nuen lan egin, ez nuen inoiz behaiekin lan egin, baina hau izan da lehen dabizikoa eta oso pozik. Eta taldean zenbat zarete? Soilik 3 edo gero ere badago, ez dakit, norbait zuei janzten edo makillatzen, ez dakit? Ezberdin du, da alde batetik jiran ibiltzen garen pertsonak eta gero jiratik kanpo dauden pertsonak, ezta? Jiran, normalen joaten gara bi aktoreak zuzendaria, Patxo Telleria, eta han egoten da David, dara gure soinu eta argi teknikaria. Baina, obra egin ensaiatzen zen bitartean, edo obra ostean badaude bulegoan, tartean, teatroko bulegoan, badaude beste 2 pertsona, obrak mugitzen saiatzen direnak eta saltzen dutena, edo administrazio lanetan ibiltzen direna, eta beste hainbat gauzetan, gero musika egiten Adrián García de los Ojos egon zen, oso musika polita eta oso ondo neurtua, ikusiko duzue, edo entzungo duzue eta esan da, eta gero Nati Ortiz Zarate egiten zuen jantziak. Eta uste dut, gero kartela beste enpresa bat egin zuen, beste enpresa batek egin zuen, bai, ikusten duzuenez, obra batean, jiran bagaude pertsona batzuk, baina beti pertsona asko daude lanean. Eta nola finantziatzen da obra hau? Diru laguntzarik jaso duzue, edo zuek jartzen duzue dirua, ezakit? Nola antolatu zarete? Obra lehen esan zizuan bezala, obra hau ekargo bat zan, beraz Amoribetako udalak finantziatu zuen obrak, eta horrekin lan egin genuen, xedako eta Amoribetako boluentzako. Hortik aurrera, tartean teatrako esku geratu zen obra, eta mugitzen hasi zen, produktu bat bezala. Eta ze adin tarteko pertsonentzat pentsatuta dago? Barkatu. Nik esango nuke 12 urtetatik aurrera edo 15 urtetik aurrera, hobeto esan da, hortikan hasita 100 urtera arte, zerbait ezagatik, ikusi dezakete. Nik uste dut edade horretan hasten direla historia zati hori ikasten
eta bueno, oso interesgarria izan daiteke, izan ere guk adino horietako jendearentzat egin dugu obra baitare, abenduan egin genuen, eta oso interesgarria zen, haiek ari ziren historio zati hori estudiatzen, eta pixkat lagungarria izan zen, historian murgiltzea, ez da antzerkia ikusten. Eta hortik aurrera oso interesgarria da obra, historia gustatzen bazaizu, asko gustatuko zaizu, eta bestela baita ere badago beste historia bat. Hortartean pertsonak agertzen dire, gerra sufritzen duten pertsonak, eta obra oso humana izan daiteke, ez da. Ikusten da bakoitzaren historia, sozialki piramide sozial horretan, momentu horretan zauden pertsonak, eta bake hori negoziatzen ari ziren pertsonak, eta gerra hori sufritzen ari ziren pertsonak, pertsona guzti horien historiak ikusten dira, historia pertsonalak, eta hori da azken finean, obraren funtsa ez bakarrik historia jakitea, historia pixka kontatzen dugu, jartzen dugu testu ingurua, baina baita ere, ikusten da, pertsonaia bakoitzaren historia pertsonala eta zer gertatzen da. Eta pertsonaiak dira gerlariak, ulertzen dut, karlistak eta... Barkatu, bai. Bueno, lau pertsonaia ezberdina agertzen dira, edo lau estena diferente, eta horietatik bidaiatzen dugu. Patxok egin nahi zuena zen, hor piramide sozial horretan, gerra horretan gertatzen ari zena, kontatzea, eta adibidez, kontatzen dugu nola izan ziren bakearen negoziazioiek, diputatuaren eta korregidorearen artean, el general Serrano eta diputatuaren artean, eta gero kontatzen dugu bestalde batetik atea zaintzen duten pertsona soldadu batzuen historia, pixkate piramide horretan baxuago daudela, gero kontatzen dugu gerra gordinean borrokatzen duten bando ezberdineko bi pertsonai historia, alde batetik karlisten banduan dagoen pertsona bat, eta beste eta liberalen banduan dagoen beste pertsona bat, eta azkenean bi baserritarren historia kontatzen dugu. Haiek izan daitezke gerra gehien sufritzen duten pertsonak. Orduan ikusten dugu obran nola gero eta maila sozial baxuago izan, gero eta gehiago sufritzen duzu gerra hori. Orduan, historia hortikan ikusten da, eta historia pertsonalak dira oso gizaki historiak. Orduan, kritika puntu bat ere dauka obra, ez? Bai, ezken finean kontatzen duguna da akordioak egoten direla, bakeak egoten direla, bake akordioak egoten direla, baina oso gutxi irauten dutela, eta beti jarraitzen dugu gerra batetik bestera salto egiten, ez da? Gu hasi ginean obra hau egiten, konturatu ginean, Patxok begiratu zuelako, historia irakurri zuelako, baina oso nabaria da, ez da, gure azkeneko gerra, behintzat bizi izan duguna, guk ez, baina gure arbasoek bai, izan dela gerra zibila, Espainiako gerra zibila, baina horretikan, bigarren gerra karlista zegoen, kontatzen dugun hau, eta aurretikan lehenengo gerra karlista. Eta horretikan, ez dakize, eta gerra zibiletik geroztik egon zen gatazka armatu bat Euskal Herrian. Beraz, ikusten dugunez, hortikan ez gara irteten, ez da? Eta hortikan aurrera zer gertatuko da. Gatazka zibila, gatazka armatu hau bukatu denean, nora joango gara. Orduan pixkate horri buruz
hitz egiten dugu baita ere, ez da, badirudi ezin dugula gerrarik gabe egon. Beti egoten dela gatazkaren bat edo zerbait hor ez diguna usten pixkat ezin dugula aurrera joan, zen gerra bat edo gatazka bat dena lurretik botatzen du, ezta? Eta zuretzako aktore moduan zer izan da, zer izaten ari da obra hau antzestearen gauzarik zailena? Bueno, esan dizuedan bezala, obran agertzen da 5 pertsonai, ezta, narratzailea eta gero beste 4 pertsonai historian. Orduan, pertsonai horiek antzestea, ez da, arresa izan, azken finean, joaten zara pertsonai narratzailetik baserritarretik soldadura, eta gero beste soldadu batzuetara, eta gero diputadoara, hor badago bidai bat, eta gero gainera bueltatzen duzu berriro historia kontatzen, zeren estenak oso txikien dira, 4-5 minutukoak, ezta? Eta oso denbora gutxian, gauz asko kontatu behar duzu, batez ere pertsonei asko egin behar dituzu, eta bidai horretan, murgiltzea izan da zailena. Oso, ez da erresa, historia kontatzen duzu alde batetik, eta gero pertsonei batera joaten zara lehendabizin narratzaile bat, kazetari bat modukoa, eta gero pasatzen zara gizaki batera, bere historia pertsonala kontatzen dutena, ez da, historia kontatzen duzu pixkate objektiboki, ero subjektiboki, eta hori izan da zailena egia esan. Zenbateko iraupena dauka, obra? Ordubetekoa. Eta hain denbora gutxian, nola egiten duzue bi izan da aldatzeko hainbeste arropa eta zakit denbora tarteak nola antolatzen dituzue? Bueno, azken finean oso azkarra da. Guke aldatzeko, pertsonei aldatzeko askotan bakarrik txamarra bat jartzen dugu, kazadora bat jartzen dugu, eta txano bat, edo gorra bat, edo horrelako zerbait. Orduan, gure jantzia dia alkandora bat eta zeaparaka batzuk, eta hortikan aldatzen dugu pertsonei ezberdinei antzesteko, ez? Orduan hori erabiltzen dugu, eta gero estenografiaren aldetik ikusten dena da hasieratik da mai bat. Eta mai horrekin dana ekiten dugu, dana antzesten dugu. Mai hori zutik jartzen badugu, batean ate bat da. Eta horrela baldin badago, lubaki bat da. Lubaki bat da, ezta? Eta bestela gero bai bat bezala jartzen dugu. Orduan, horre baiarekin ere jolasten dugu leku ezberdinetan egoteko. Orduan, oso interesgarria da, egia esan nola bai soil batekin leku ezberdinak irutikatu daitezken, ezta? Eta nolako harrera jasotzen ari du obra honek? Oso ondo, gu supozik gaude, esan dizuan bezala, leno, hasiera batean enkargu bat zan, eta ikusi genuen obra bat zekala kalitate bat, eta obra oso ondo kontatuta zegoela, eta interesgarria zela, ezta? Orduan, erabaki genuen amorebitatik kanpo ateratzea, eta, bueno, izan duen harrera oso ona da, zeren uste dute faktore batzuk egon direla, patxotelleriaren testua oso polita da, ez dugu, uste dute euskaltzale gehienak ezagutzen dugula patxotelleria oso idazle ona delako, antzerki idazle ona delako, baita ere zuzendari oso ona da, eta faktore horretatik bazegoen ondo. Gero musika ere oso polita da, oso ondo jarrita dago, gu ere musikarekin jolasten dugu, argiak oso
oso sutilak dira, oso politak, eta azkenean faktore asko egon dira, obra hori biribildu dutena, ezta, eta obra politia eta biribila egin dutena. Asteazkeneko antzestera zoaztea asteazkenean, eta jende asko espero duzue? Ez dakit. Ez dut begiratu oraindik nola di joan benta, baina ikusten dut, nik espero dut ondo egotea, gaiarri antzokia, ni berritan egon naiz, edo behin bakarrik ez dakit ez naiz oso ondo goratzen, oso leku politia da, oso klasikoa eta oso estua, ez da, oso politia, nik uste dute egon naizen lekurik politiana izan dela, eta nik espero dute Induiako jendea hurbiltzea, zeren pena merezi du, asteazken bat da, euskeraz, eta gainera historia bat kontatzen dugu, eta ordu beteko obra politia eta argia da, ez nire iritziz. Orduan, nik espero dut harrera ona izatea. Ez dakit Iruinen nola ibiltzen den euskarazko antzerkiak, baina nik espero dut jendea etortzea. Eta etorkizunean obra hau antzesten jarraitzeko asmoa duzue? Obra duela urte terdi estrenatu zen, esan duan bezala, maiatzaren 22an estrenatu genuen, eta nik uste dut bidaiaren amaierara iristen ari garela. Iruñakoa izango da printzipioz gure azkeneko emanaldia, eta bide politia izan du, hainbat lekutan egon gara, eta oso bide politia izan du Euskal Herritik. Orduan nik espero dut boloren bat gehiago bateatzea bai, baina uste dut bukaeran gaudela bai. Normalean antzeslanak 2 urte, 3 urte askoskota irauten dute, beraz, bizi iraupen horretan azkeneko urteetan gaudela uste dut. Eta beste lanen bat duzue buruan, edo duzuzuk ezakit elkarrekin jarraitzea ezakit pentsatua duzuen, edo bakoitzak bere bidea egingo duen? Aktorek beti ibitzen gara proiektu ezberdinetan. Patxo badaka bere konpainia, izan ere estrenatu dute, bai dela 1000 bete Kortxoaren dilema, oso ondo dagoena. Aitor Borobia La Dramatika Arranterekin dago, Altsasuko obra eta Jermako obrak antzesten dute, eta ni Arriagako La lucha por la vida, Ramon Bareak zuzendutan, hortan murgildutu dago, eta baita ere nire konpainia propioarekin, Anodino teatroarekin, obsoleto sobra komedia batekin, ez da? Bakoitza badakagu gure proiektu ezberdinak, eta, aldugunean edo gauzak batu behar dugunean, batuko gara berriro beste obra bat egiteko. Eta beti ibiltzen gara, pixkate alde batetik bestera, beti ikusten gara, beste proiektu batean elkartuko gara, seguruena, beti ikutxira, eta bai, beti egoten gara harremanetan, Aitor Borobiarekin, nire aktorekidearekin, izan ere podcast bat egin dugu, ipuinkadaka, umentzako ipuinak direnak, eta proiektu ezberdinetan aurkitzen gara, batutzen gara askotan. Eta, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun komentatzea, ez dakit? Ez, nahiko oso egon da. Bakarrik kontatzea, obra oso polita dela, oso asko disfrutatu dugu, bai enseetzen eta gero baitare aktuatzen egiten dugunean, antzokietan asko disfrutatzen dugu, eta nik uste dut guk disfrutatzen dugunean publikoak ere disfrutatzen duela. Orduan hori da esan behartu dana, egia esan oso obra polita da. Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zuen lana hain polita gurekin partekatzeagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Agur, ondo segi. Agur.
Bueno, gaurkoz hau izan da dena, bihar, asteartea, itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.